Pamentxare ginen dantzan, zerago gorputza jartzen zaigu mirari ikusten dugunean, ja, mirari ikustearekin ate hortatik sartzen ja, poza sartzen zaigu, eta alako humore ona, aldako aldarte ona, eta lehen esan dugu, gaur ondo bukatu beharren gaudela, eta bukatzeko, zu baino postre eta baino ginda oberik ez genuen topatuko mirari. Arratsaldeon. Arratsaldeon, da eskerrik asko. Ikusten zaitu baina dotore etorri zarela gaur. Azkeneko eguna, eta... Azken aurreko esan berromen da beti badazpadare, baina bai. Bueno, hoi, txorakeri bat. Txorakeri alda. Bai. Egarki, hasia. Baina, bueno, azkeneko eguna, oporrak hartu aurretik, edo ziklistak etorri aurretik, ez? Hoi da... Etxe honetan haiek bakizu dira nagusi. Haiek agintzen dute, orduan, bueno, behai leku uzteko. Gu eskuzabal, hori da. Gu urtean zer nolaneko leku izan dugu, antxe ginduria datuztela, etorri daitezela. Eta pixkat isildu txorakeri gehiago pentsatzeko, baitare. Txorakeriak bestelakoarik ere esan izan ditugu, Nere kasuan behintzat hori izango litzateke. Baina txorakeriak esaten ere jakin egin behar da, eta hortan eba. Eta gaur jendeak egongo da pentsatzen, zeri buruz hitz egin gote du? Sorpresa! Sorpresa. Kanpaikadak. Kanpaikadak, kokatu zen urteko azkeneko egunean, abenduan 31an, hau hasi zen urtarrileko lehenengo kolaborazioan, bueno, kanpaikadak bakize... Seguru zaude hortaz zebira, lehenko lagun batek esan zian, zer izan behar duzu mirari eta zuk? Garai bateko Ane Gartiburu eta Peña? Bueno, izan liteke. Bai, haikin baldin badute guk ez tegoinko, ba? Ane Gartiburuk eman baditu nik zeatik ez ditut emango, Peñak eman baditu nik zeatik ez ditut emango. Gura pareja xelebre xamarra izan zen, Bai, bueno. Baina geoztik errepaso egin da, etxe honetan ere, pixo handiko jendea ere aritu izan da. Gu baino gehiago. Bueno, pixu... Baina esan duzula, ez segurazki biok izango dugu pixu gehiena baskulakoa bintzat. Baina begira, zenbat aldatu den kontua, ez da? Ze garai hartan, danak grabatuak ziren, eta holako lehiak eta moduko bat ikusi dugu, 100.000 pesta ingurukoa, asmatu bertzutelako kanpaikada batekin, herri baten argazkia jartzen zuten, eta horietako batek ez zuen izenik, eta asmatu bertzuten ze herri zen. Amatino bera, zuzendaria bera azaltzen zen kanpaikadetan, eta ikusten hor, hau asmatu bertzen ze herri zen. Eta asmatu ezkero, 100.000 pezetako zozketa batean parte hartzen omen zenuen. Gaurko 600 euro. Oida, hori esan da ez da askorik geratzen, baina ikusiko dugu hain urrun ez urren nola urte batzutan lankide desberdinak pasa diren, zen nola ere hori izaten da sari moduko bat, ez? Urtean zehar ondo xamarrean aritu baldin bazara edo, orain sari gizan, ez digutela urpeni jarri nahi, baina, gerora esan ditut, pasarela, azkeneko urteetan adibidez, etxe honetan ikusi ditugu Nerea Reparaz bat, Aitzi Berrarmendia bat, Julen Tejeria, Ainhoa Etxeberria, eta horiek ere pasa dira. Zaharrenak gustatu zaizkie, baina ja, azkeneko unean ezin herrieta egingo diegu, eta orain ikusiko dugu, nola ez, ETB-en ezinbestekoak ziren Jose Felipe Azurmendi eta Maider Eguez. Garai batean, haiek gabe zegoelako saio hori, eta hori da. Bai, orduan zuk aurrera segitzen duzu asmoarekin. Bai, eta bueno, jendeak ilusio asko daka, nahi kaletikan gehatu jen naute, eta esateko ze ongi zuek aurkeztuko dituzutela, eneko utxek bidali dula bideo bat. Bai, jarri genuen, aste artean. Ja, da, eminentzia batek bidaltzea, eta bideo pila bat jaso ditugu, eta gaur beste bi jarriko ditugu. Hala ditugu. Bai, bi. Ikusiko ditugu ba, aurrena jazen adan. EITB, zeri ari zarete itxaroten. Herriak itzegin du, herriak nahi du. Eta zer den hori? Urtezarreko kanpaikadak, Mirari Martirarenak eta Urko Aristik ematea. Eta ez dugu etxiko. Hori lortu arte jarraituko dugu. Beraz, badakizue, arpik ez jo, ez arpa jo, eta egin kasu. Begira idoiak nola aprobetxatu duen promoa egiteko arpajotzen pozkasta zaritzeko. Baina, aitortuko izutenek lasaitzen naula. Zenik ezkatu zen hasitan egoan Mirari behar bada jakindazu idoiarekin bazter guztietara zoazela. Ez dut ezan jeloskor jarriko bakizu da pareja aldaketakin eta? Ja, baina gaintzea polimaitasuna eta hori eramaten da. Orduan, hortan ere, irekita gaude. Orduan, idoiaren bizto buena badauka. Hoi da. Eta, bueno, hauek iazkoak edo orain dela bi urtekoak izango dira, eta justu Aitzi Berri ikusten dugu, Aitzi Bergarmendia, eta berak ere bidali digula. Bai. Nik ustet, aurtengo kanpaikadak Mirari Martirarenak eta Urko Aristik aurkeztu beharko lituzketela, arrazoi asko batik. Bat, biak oso aurkez gaunak dira. Bi, euskara jatorrean aitzen dira. 3, oso onak daude. Mirarik pixkat pikirri jartzen hau. 4, 12 arte kontatzen dakie. Zemat arrazoi dio behar die. Mirari, Urko, ni ere zuekin. Eskerrik asko Aitziber, baina hemen ja jeloskor jarri naiz.
Zeba? Esan duzu pikirri jartzen duzula tanikoz. Bueno, estilo eta gusto kontua, baina, bueno, lasai. Zure alde ere badao. Bai, dena, aipatu behar dugu gaitzi berri, bera normalen hirugarrena izaten dela, ikusten dugu, eta urtero errepikatzen duen bat behar duenez, behar bada ura ere ondoan jarriko dugunez, ze zuek hirukoarekin ere ondo moldatzen zarete, ez? Biak, hirugarrenaren bila. Gu moldatzen gara, eta bera prest dago, baina, bueno, ja Aitziber Garmendiak eskatzen badu. Bai, berak eskarmentua ere badaukalako eta asmatuko genukela. Guk egingo genuke. Eta ikusita herria gurekin dagoela, guazen egitera. Egin behar ditugu? Bai, guazen ematera, ze, bueno, hola ja... Ez da egin nio solo egante tornaiz, duzu bai brillantinarekin eta bai. Briz, esaten omen da euskeraz. Briz esaten alda. Eta barruko ez da egiten alda, gorria ote daukamu. Nik gabe etorri naiz. Behin hasita. Ez? Gabe etorri urtea ongi bukatzeko. Oitura hori beraz ez dugu zaindu behar. Arropa gorriarena... Beste txorakeri bat, ja. Orduan, ja utziko diogu, ETV-ri grabatuta. Ze gerta? Ze gerta, ez dakigu irailean ze pasako den. Karo, horregatik guk kanpaikadak maiatzean grabatuko ditu. Eta igual ETV-ek esango du, jo, errepikapen jartzen badugu? Ez, ETV-en errepikapen bizta izaten. Eta orduan, bueno, ja grabatuta utziko dugu, badezpada. Gero kasualitatez gertaliteke, abenduaren 31 iristea, eta ETV-ek esatea, zuzenean emango dugu, baina ez dute urko eta mirarik aurkeztuko. Eta jendeak disgusto hartuko du. Orduan, gurekin... Grabazioak berreskuratu dezaket eta gurekin ikusi. Gurekin hasi nahi dutenek saioa, jarri dezatela, eta kitxo. Aurreko baten esan zenidan nik gizon floreroaren egin behar nuela. Ez, zu jarri nire ondoan, parez pare. Esan zenon kontakizun aztuk eraman nahi zenula, eta nik bakarri figura... Kontatukion artean egin behar dugu. Bale, kontaketa. Bai, zenik letretakoa naiz. Bai, nire antzeko. Dena den, aurreko batean aipatu zen duzuk, Oiartzungo Elizean kanpaia jotzen zeundela, eta alaxe prestatu dizugu. Hau da, Oiartzungo Eliza. Bai, dorrea ere ikusiko dugu la plano orokor batean, baina nik uste dut ja laurdenak hasi direla. Aspaldien naiz joan. Eta jabetu garen erako laurdenak. Baina, bueno, laurdenetan, gizu ez dela matxi jan behar, ja hasi dian kontatzen, hau, bi... Urtea bukatzeko presa dute gure lankidek. 3... Lau... Hola. Ez? Lau... Boz altuz, ez? Bost... Txandak engu dugu. Bai. Zerekin... Zekero matxa jan behar du jendeak. Guk esan nuen zeigu gaztatzen. 8... 8 nahi gustatzen zeke jo. 9... 10... Azkar egin noa. Ez dugu sinkronizatu. Gai, ongi, fine. Ez. 11... Eta 12... Urte